Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Ze garrantzitsua den zure leku kutunetara, zure hasierarotara edo zure pozik bizi izan zaren lekuetara itzultzea aurrera joateko, ez? Eta uste dut kemena dela abesti bat indartsua eta rollo oso ona daukana, eta ez dakit jende asko animatzen duena, ez? Eta igertzen da gure kontzertuetan ere oso abesti garrantzitsua bihurtu dela, guretzako ere bai, oso asko betetzen gaituen abestia da, ez? Gurutzatutako beldurrak zubiak bihotzean. Todo lo que compone Cea Mais, todo lo que canta Llora acaba teniendo una especie de épica interna que tiene que ver con la letra, con lo que evoca la letra y con cómo lo expresan ellos con la banda, y es muy bonito ver cómo al traerlo a la orquesta la épica se dispara, ¿no? y se amplifica. Abestia pizka bat ezberdina da, bere indarra mantendu egiten du, baina ezberdina da, orkesta batek beste zera bat ematen dio, ez? Beste leku batera eramaten du, askoz ere cinematografikoagoa dena, ez? Y además tiene un montón de técnicas de música electrónica, que es un poco diferente. ¿Cómo se piensa? La música para orquesta. Uste dut azkenean abesti guzti hauek koralentzako egitea edo baita orkestarentzako guretzako privilegio bat da. Ez da bakarrik kontzertuetan emango den zerbait, ez? Kalean ere emango da, nahi dut esan. Koral batek abesten badu, horrek asko kaletik joan egiten dira kantatzen ere bai. Gure abesti horiek ere zabalduko dira beste era baten. Aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Asko disfrutatzen dugu, da gozada bat da, benetan barrutik betetzen gaituen zerbait, eta kemena abesti honekin gainera daukala toke bat oso bizia dena, uste dut izango dela gozada bat. Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joatzeko aurrera, ta izkutatu dudan kemena Urriaren 25-26 ikusiko dugu elkar, ura bere bidean kontzertuetan, beste artista gehiagorekin, eta uste dut izango dela gozada bat, horri benetan gozatzera, guk berdin egingo dugu.